Urriaren 2-4 bitartean ospatuko den Leioa kaleko arteak programa aurkeztu du Leioako udalak. Apirilean jakinarazi zuten COVID-19 edatzea zela eta 2001 urtetik ospatzen den umore azoka bertan behera uzteko erabakia. Eta momentu horretatik kaleko arteei lekua egingo zion beste ekitaldi batean hasi ziren lanean udalean. Iban Rodríguez alkateak azaldu duenez. Hori gainditzeko edo hori aurrera pausu bat emon genduan eta momentuan bertan hasi ginen lanean gaur ona aurkeztera gatortzuen muestra hau martxan jartzen, ezta? Teknikarien lan guztiaren emaitza 3 egunez Leioa kaleko ikuskizunez beteko duen programa izan da. Herrian zehar banatutako 5 gunetan antolatu dituzte ikuskizunak. Errekalde eta Elesalde plazak, Bulebarra, Aldapa auditorioa eta Barandiaran beheko institutuko patioa izango dira eszenatokiak. Programan parte hartuko duten 20 konpainiak Euskal Herrikoak dira, eta hain zuzen, bertako kulturgileak babestearen beharra azpimarratu du alkateak. Badakigu euren gandik jasota bebai, euren feedbacka ikusita, zenolako egoera larrian dagoan gaur egun kulturan, kultur munduan bizi diren edo inguruan bizi diren artista hauek. Euren lana plazaratuko duten artisten artean Hortzmuga Teatro konpainia egongo da. Alex Antunez konpainia hartako kidea zuzeneko ikuskizunen garrantziaz aritu da aurkezpenean, eta kultura segurua dela baieztatu du. Jule Antzezlana taularatuko dute larun batean, urriak 3, Aldapa auditorioan. Lanak umorea, fantasia eta irudimena biltzen ditu. Egoerak behartuta, ikusleekiko harremana moldatu behar izan dute ikuskizuna eskaintzeko, baina hala ere, harreman hori bermatzeko eta segurtasunez aritzeko modua topatu du konpainiak. Urriko lehen asteburuan beraz, Leioaztarrek eta hurbiltzen den herritar orok bertako sortzaileen zuzeneko musikaz, antzerkiaz eta umoreaz gozatu ahal izango dute udalaren eskutik.